Gu hemen izango gara, zuekin disfrutatzeko asmokin, eta bueno, ia zuek disfrutatzen duzuen ere, hori da gure asmoa. Orain jarraituko dugu, eta abesti hau eskini nahi diot Palestinako gizon gazte bati, berarekin harremanetan jarri nintzen txaten bidez, inglesez, bere inglesez da oso beratxe egia zuen. Baina, bueno, tira. Ala edo nola moldatzen geha eta gure gauzak kontatzen ditugu. Eta, bueno, nik ezakit, berarekin zerbait berezia sentitzen dut. Eta sehaska kanta bat egin diot, berari gustatu zaio. Ea zuei gustatzen zaizuen.